Bizkaiko Foru Aldundiko langileak edonoiz eta edonola ahalegintzen dira hizkuntza ohiturak aldatzen, euskara, zerbitzu, lan eta harreman hizkuntza izan dadin. Bizkaiko Foru Aldundiaren zeregin nagusietariko bata euskararen ezagutza eta erabilera gizartearen esparru guztietan zabaltzea. Eta zelan ez, gizarteara begira egiten duguna foru administrazio barrura bertara begira ere lortu nahi dugu. Aurrera pausuak emon nahi horretan, Bizkaiko Foru Aldundiak Berbanet proiektua jarri dau abian. Zergaitik bizi izan dugun edo bizi izaten ari garen egoera honetan, osasun krisialdi honek jo gaituen honetan eta lan egiteko modu barriak dirala eta interakzio presentzialak asko gutxitu diralako eta hor ahozko komunikazioak edo euskarazko ahozko komunikazioak ere aukerak gutxituak ikusi dituelako. Horrexegaitik jarri izan dugu martxan Berbanet, eta azken baten Berbaneten bidez lortu nahi duguna da modu informal baten badabe Aldundiko langile guztiak, nahi dabenak behintzat, aukera izan dagiela euskaraz jarduteko gainontzekoekin. Langileen arteko foro bata, eurak euskaraz hitz egiteko aukera daukie, presentziala egiten izan dabena orain telematikoki egiteko aukera eskaintzen jaki, azken baten mintza praktikako egitasmo bata, mintza praktika lantzeko modu berri bat da. Helburuak dira foru sail guztietako langileen jarioa hobetzea, bildurrak uxatzea, hemen euskarak eta edozein hizkuntzak daukien arazorik nagusiena edo mehatxurik nagusiena hain zuzen ere beldurrak eta konplexuak dira, horreik uxatu inbar duguz, eta bide batez, zelan ez, mintzamenaren eta ahozkoaren ulermen maila be hobetzea. Bizkaiko Foru Aldundiak euskarari hauspoa emoten jarraituko dutzu eta sendotuko ditugu Berbanet eta antzerako egitasmoak ere. Bizkaiko Foru Aldundiaren plantilla 3200 langiletik gorakoa da. Hizkuntza gaitasunari dagokionez, langileen 80%ik egiaztatuta du lanpostuko hizkuntza eskakizuna. Dudarik gabe, langile askok eta askok menperatzen dute euskara. Hala ere, euskararen erabilera ez da modu bereko edo neurri berekoa eguneroko jardunean. 2008ko bigarren hiruhilekoan etxealdian geunden eta pentsatu genuen trebatzaileen bitartez egiten genuen dinamizazioa bikoteka egitea praktika librean epealdi jakin batean. Bizkaiko Foru Aldundiak trebatzaileen sare bat du eta haiekin batera hasi ginen proiektua definitzen. Ze iraupen izan behar zuen, saioak ze luzeratakoak, asteko zenbat egunetan, zer zen egingarria, zelan iragarri. Trebatzaileon lana izan da apurtxo bat, hori apurtxo bat antolatzea, bikoteak egitea, arazorik badago hori nolabait saihestea. Zer den trebatzailea, kasu honetan olan erraza saltzeko edo, esango genuke euskara arloan langilei laguntzeko gauden irakasleak, aholkulariak garela. Bikoteak egiteko berbalagunak eta berbalariak behar ziren. Berbalagunaren funtzioa zein zen? Berbalagunaren funtzioa zen euskeraz hitz egiteko hainbesteko aukera ez daukanari laguntzea modu natural batean. Berbalariak euskeraz hitz egiteko aukera gutxiago zeukatenak eta laguntza moduan une hori hartuko zutenak. Jaso ditugun balorazioetan argi geratu zaigu berbalagunek ere asmatu dutela nola animatu, nola lagundu, lotza galtzen. Neu euskalduna izan da eta etxean euskaraz egiten dugu familian eta hori neu ez nazi izan beti holan parte hartzeko eta nolako ekiminetan eta baina halako baten parte hartzeko gogoa baneukan. Eta aukera etorri zanean oso erreza izan zen, hemen Aldundiaren barruan lankideekaz, eta gainera telematiko eta baliabide telematikoekaz eta holan gaur egunean, erraz egin jatan, eta gero euskararen alde zer egiteko gauza txikia da.
Zergatik animatu nintzen edo apuntatu nintzen, ni txikitan euskalduna nintzen, gero euskara galdu nuen, Frankoren azken denborak zinen, gero berreskuratu eta bide luze hortan zehar ia bakarrik nengoen. Orain pentsatu nuen, zergatik ez lagundu bide horretan dabiltzaten jendea. Beti gustatu zait euskera hitz egitea era normalizatuan eta horregatik izen eman nuen. Euskara maila gero eta altuagoa da, gero eta gehiago erabiltzen da. Erizaina nahi izanez, euskaraz arreta ematea nire ustez garrantzitsua da, horri esker hurbiltasun gehiago lortzen dut nire lankideekin. Lanean badaukat, nire bizitza osoan, baina batez ere lanean badaukat konpromesu bat euskararekin, eta orduan lanpostu atera nuenetik apuntatu naiz beti leku guztietan. Iruditzen zait, batez ere lan munduan, jende asko dagoela ez daukan aukerarik euskaraz hitz egiteko. Eta batzuei, kasi arraroa iruditzen zaiela, jente egotea euskaraz lan egiten duena. Eta horretarako ere berbalagunak lagun dezake, ez? Erakusten, euskaraz lan egin daitekeela normal. Bulegoan ere erabiltzen dugu euskara, baina gero basoan erabiltzen dugu hori jendearekin arazoak konpontzeko edo haiek duten eskakizunak azaltzeko. Orduan ikuste dut oso tresna ona dela, bai komunikatzeko, bai gero agertzen den arazoak konpontzeko. Nik lan egiten du Portugalete, hemen ezkerraldean. Eta hemen euskaldun giro handirik ez dago. Lantzian behin, gaur etorri da, baten etortzen da, eta apur bat, agitxik apur bat, gure kontua da, igual apur bat zabaltzea, ero, baten euskara zingo leukena baletor, bintzate aukera izan da izen, da apur bat, baliabide izatea beretxabe bai apur bat. Nik diputazioan lehen sektorearekin lan egiten dugu, eta guretzako, jende gure bezero gehienak euskalduna dira, euskaliztuna dira, eta beraiekin gehienetan euskeraz, gure harremana euskeraz izaten da, eta asko laguntzen dau. Guretzako hurbiltasun bat ematen dau, gauzak azaltzerakoan, eta gure kasuan esan alda lana erreztu egiten dozkula guri eta bezeroari euskera erabiliz. Berbaneti esker konturatu nahi zenbat jende dagoen Aldundian euskaltzale amorratua dela, baina batzutan ez dela ausartzen, azaltzen edo kanporatzen sentimen hori beldur baitago txartu egingo duen edo. Telefono egunean egiten dut lan, orduan gero eta gehiago erabiltzen dugu euskera, ze ematen ditugu hitzorduak. Ekimena proposatu zen bai lan orduen barruan egiteko eta bai lan ordutik kanpo. Eta gure harridurarako nahiko pertsonak eman zuten izena lan orduz kanpo egiteko. Berbanet ekimenean lan orduz kanpotit egiten dut nire bikotekidearekin. Normalean arratsaldez berba egiten dugu. Hainbat gauza, hainbat gai jorratu dugu, etengabeki, erreski, egunero non erabaki genuen lehendabizi lanaldiz kanpo egitea luzatzeko eta batzutan ordu bete pasa genuen kalakan konturatzeke eta gero jarraitzean ez eta ekintza amaitu ados jarri ginen jarraitzeko etengabeki. Mezua bidali zidatenean esaten zure izena, ni ez nekien hor zinen, eta begiratu nuen nire programan, zentralitakoa. Eta ikusi nuen itzultzailea zinela, eta geratu nintzen kezkatuta eta izututa, guztiz. Gogoratzen dut, ez zuzendu denpora guztian, baina hori ez da kontu da pizkatitze egitea, eta gainera gero, ez dakit normalitze egiten genuen. Eta, klaro, erakin berean geundela, erabaki genuen maskarilla eta distantzia eta hori guztia mantentzen gela batean.
nik nahiago dut aurrez aurreko elkarrizketak, aukera hori bageneukan, oso ondo moldatu ginen. Berbaneten ekimenarekin, euskera gehiago erabiltzen lagundu dit. Familiarekin edo alabarekin euskara gehiago erabiltzen dut. Ni orain gehiago erabiltzen dute euskeraz. Lehenengo momentuan beldurra ematen dit euskara erabiltzeak, baina orain ja nik uste dut erraztasuna daukala elkarrizketa normalak egiteko. Gu obretan gero eta gehiago erabiltzen dugu edo saiatzen gara, nabaritzen da gero eta jendea gero eta gehiago erabiltzen duela. Berbanet ekimena maiatzean iragarri zen. Nahiko jende apuntatu zen eta espektatibak bete egin ziren. Helburu moduan ipini zen, ea 40 bikote elkartzen genituen eta azkenean 60 osatzea lortu genuen. Praktikaldia bera uztailean hastea ezen ikusten. Eta urte berezia zenez pentsatu genuen oporraldiak amaitu eta jendea lantokietara itzuli arte itxarotea. Beraz, praktika urrian hasi genuen eta abenduan amaitu. Hau da, gutxi gora bera, 3 hileko iraupena izan zuen. Bilbotik kanpo lan egiten dugun ontzat eta holan apurtxo bat gertatzen da deskonektatuta egotea ekimenekaz, jendeagaz eta holan. Gertatu dana oraingoan, pandemia dela eta igual baliabideak eta tresnak, telematikoak, Teams, Zoom eta honek gauzak igual gehiago hasi garala erabiltzen eta igual errazagoa egin jaku erabiltzen eta parte hartzen. Gure lana normalean ez da bulegoan eta orduan Bilbotik kanpo lan egitean jarduera hauek, online jarduerak izatea oso importanteak dira. Asko gustatuko litzaidake ekimen gehiago egitea. Nire lanien euskera oso garrantzitsua da eta beharrezkoa ere bai. Hemen mungian jendeak euskeraz hitz egiten du. Berbanet ekimenari esker, langileek euren artean euskeraz egitea erraztu egiten da eta sareak sortzen dira Bizkaiko Foru Aldundiko langileen artean. Esan daiteke, ezagutza zabalaren eta erabilera ezain zabalaren arteko jauzia murrizten lagundu duela Berbanet ekimenak. Eskatu zidatenean Berbanet ekimenean parte hartzeko, baiet esan nuen, pentsatu nuelako aukera ona zela beste pertsona batzuentzat, mundu guztiak ez du eukitzen aukera egunero edo bere lanean euskaraz hitz egiteko. Eta horrexegatik hartu nuen parte, lagun modura. Nik ekimena irakurri nabanean, iruditu jaten, beti gaudela gure lanean pertsona berdinekin eta beti gauza berdinak egiten. Eta iruditu jaten, aukera berri bazala, igual beste departamentu batutako jendea ezagutzea eta diputazioko igual beste langile batzun errealidadea ezagutzea eta beti dago ondo jende desberdin ezagutzea eta beraien ikuspuntuak eta kontutan eukitzea. Helburua nahiko argi daukat, lehenengo hitza euskaraz ematea. Naiz eta Berbanet ekimena amaitu, ni nire berba lagunarekin jarraitzen dut berba egiten gustora nagoelako. Azkenean guztiontzak onorgarria da euskara erabiltzea, mintza praktika hori niretzat oso onorgarria izan da. Niretzat Berbanet oso aukera ona izan da, berriro pizteko euskara nire egunerokotasunean, beste pertsonak ezagutzeko, beste lanak ezagutzeko, eta oso aukera ona da berriro hasteko euskara hitz egiten. Konturatu baikara guretzat, gure nortasunaren atal bat betetzen dugula euskarari esker. Badakizue euskara hizkuntza bat herri baten musika eta arima dela. Eta hori ez ezik konturatu gara lankide finak eta hainbat amankomunezko puntuak dauzkagula eta gainera adiskidetasuna jorratzeko aukera izan dela. Horregatik, zer gehiago eskan izaiokeen Berbanetik.